Grafitiak. Eztabaida. Kaixo laguna, gaur hemen kalean jendeari zer iruditzen zaizkion grafitiak galdetuko diegu. Hemen grafitilari bat dugu. Grafitilari horren izena Iker da eta oso ezaguna da. Galdera pare bat egingo dizkiogu. Zer alde positibo ikusten dizkiozu grafitiei? Kolorea ematen dute kalei eta oso ondo geratzen dira. Eta alde negatibo bat ikusten aldiozu? Grafitilariek baimena behar dute grafiti bat egiteko.